Kaixo behiat, Atxaldean. zemuz. Ondo, kostitut ez da parkatza, baina, bueno, eske Donostiak izu, baina, bueno. Donosti, Eta, gerako. baina, bueno, ondo. Gusto da. Uetxutuk zatoz, ez? Bai, orain enaiz urretxun bizi, Gasteizen bizi naiz, han naiz irakasle, baina bai, ni urretxuarra naiz, edo han bizi naiz normalean. Ze ondo. Euskal ikasketak egin zenituen zergatik behiat. Ba, nik ikasi nuen euskal ikasketak, argi neukalako euskarako irakasle izateko di behar nula, eta uste nulako edo sinesten dutelako oraindik eskolatikan euskaldundu daitekela gaztedia edo aurrak, eta hor baukagula zer egiteko aukera. Zer egiteko, zer itakaitzi, alfabetatzeko zesu bat egin bai, ez? Bai, oraindik asko dira, euskara etxean ikasteko aukera ez daukaten ikasleak, eta nabaditzen da, ez? Ez dela beraien hizkuntza, beste referentzia batzuk dauzkatela, eta gu saiatzen gara referentzia horiek ematen, euskararekin ondo pasatzen, eta euskara irakasten beste modu batean. Baina zu, institutuan emango dituzu klaseak, ez? Hoi da, normalean DBH eta batxillergoan ibiltzen ez, Esan nahi dut, momentu horretagate ikasleak ikastolatik pasaria, eta horrega nabarituko duzue agian batzutan euskara falta hori eta, ez? Bai, guk ere nik uste jartzen dugula errealidade bat, eta iristen gehan lekudak, edo eskolatik kanpo da, atxaldeak eta asteburuak pasatzen dituzte bere lagun eta gudasokin, eta guk horretzin diogu inposatu, horre euskara zen bat azue, bereek aukeratuko dute, eta gu saiatzen gehan ematen arrazoi bat euskaraz bizitzeko. Nolako gogatzen dituzu karrerako urte haiek? Nik uste izan zela nire bizitzako urteik onenak. Gero de kanpoan egon nintzen, 4 hilabetez, Irlandan, Erasmusen, eta asko ikasi nun. Igual klasean baino gehiago klasetik kanpo, baina oso bali izan ziten beste jende motak ezagutzeko, beste ikuskera batzuk jasotzeko, beste errealidade batzuk ezagutzeko, eta, asko aberastu nintzen pertsona zela nik uste. Betxola dutzen ere, ibili zaga denboa batez. Bai, aurrekoan gehi nintzen hitz egiten, noiz hasioten nintzen, eta nik uste dut hasi nintzela, gaur egun hasten dian ume asko bezala, 11-12 urteekin edo, irakurri eta idatzi nahiko ondo egiten denean, hor hasten gara bertso eskolan, eta pasadia urte batzuk, eta orain bertso eskolako irakasle naiz, eta nire honi, jarraitzen dute zerbait kantatzen, baina, godaberak batzutan agian aktiboago, beste batzuetan pixetutziago, baina beti gehiago edo gutxiago presente eukiret bertsoa bizitzan. Ez zenun aitona gandik jaso betxo zaletasun. Bai, aitona izan da niretzako erreferente bat, baina izan da pixkat paradogikoa, ze 5 urte nituela hiltzan, eta ni daukadan rekuerdoa nik ez duen aitona bertsolari bezala ezagutu. Nik ezagutu nire aitona. Eta gero da ikusi nuen bertsolaria zela, gai jartzaia zela, bazela norbait edo izena zeukela, eta bere bizitza bertsolaritzaren inguruan egiten zula, baina bai sentitu dut bere transmisio bat bezala jaso izan banu, eta dain aitona bidea ze ondo, zure biloba jarraitzen dula bertxotan, eta ojala ailegatu izan balitz bere biloba bertxotan aitzea, pena horrekin bizi naiz, baina, Baina beraren zako omenaldi puntu bat izan daiteke. Bai, izan daiteke, eta ni askotan akordatzen naiz, beretaz, eta hitz zaite beretzako omenaldi polit bat dela, nik hortan jarraitzea, eta
noizbait txapelik idazten bat zerbaitetan, ba, igual eskainiko dio berari, eta ze, bueno, bai, hola, herriko sarik eta atxo batzuko lehia zitugu, baina, hola, momentuz ez dauki zortea zerbait, potoloa edo irabazteko. Orduan, ba, idazten dudanean igual hautagaietako bada nire zerrendan dedikatzeko agura. Badaukazu zure aitonaren irudia buruan, zergatik esan duzu 5 urte zenitula lezenean, ez? Ba, oso ondo gogatzen duten zerbait, eta hori bai daukat buruan, aitonak zukan idazteko makina bat. Zokan bede gela bat, baita gero ba, kolaborazioak eta redakzioan eta lan egiten zuen, eta bede garaian horrendikan idaz makinakin eta idazten zen. Eta akoratzen naiz, ez ziola etxeko inorri uzten idaz makina hori ikutzen. Bede Andrea ez, eta gude bisita juten ginean, beda itxasundokoa zen, eta gu bisita juten ginean urretxutikan ba, bedaienea bazkaltza eta hola, ez zintzen inorri ikutu, baina niri utziten zidan makina hortan ibiltzen. Eta niak horatzen naiz makina hori nuntzaukan, bere estudioa edo nola zokan montatuta, eta nire ibiltzen nintzela ez nekin idazten handik, baina grazia egiten botoiak zapaltzen ibiltzea, eta gero horri ateatzen zuen, eta gertzen WFGHI lau bost, eta baina bueno, horri ibiltzen nintzen, eta bai, itzait hori gorde etela nire barruan, eta badala nire parte, eta ez dut galuna. Jakingo zenuke esaten zer utzi digun zure aitonak betxeratzen nuen edo familian. Ba, beira, gaur eduki dugu nire ama eta nire osabek eduki dute pixka bat, min bat, ba, antzadanez, itxasondoko etxe saldu zutenean eta ba, gaur zuten dokumentazioa handi bat, aitak ere oso bertso paperzalea zen, eta horre ba, bertso idatziak eta asko egiten zituen, eta ba, zokaten kajatan edo artxibotan gordeta informazio hori, baina ez zuten atera nahi izan, ba, gordetzuten momentuan mina ematen zielako, eta zutelako berze zaudio hori gordetu nahi. Eta hori berriz planteatu zanoen dela urte gutxi batzuk, berriz ea niri ematen zidaten informazio hori, ea horrekin zer egin barrote genuen, ea elkartea eman barrote genuen, baina ez dugu berriz hortaz hitz egin familian. Ni egia esan momentu nire bazun planteatu, ea nire lana hotezan edo nik hartu barrote nuen eantzukizun hori, baina bai da nik uste eta hendikan berekin pendiente daukagun zerbait. Gustatuko litzaizuk erantzunkizun hori agertzea. Jo, bai, iruditzen zait, aitonaz ez dakizkidan gauza batzuk jakin ditula, edo bere bertxok irakurrita beha nolakoa zen hobeto batuko nula, hobeto zagutuko nukela. Eta bai, iruditzen zait, gustatuko nukela lan hori, baina denbora bat eskainita. Ez igual, venga, atxalen jarriko nahi zain ordu ez igual, garai bat lasaina bienez lanen edo porretan edo, ba, igual izan diteke garai bat hartzeko eta hori irakurtzeko pixka. Behar bezala, behar duen atentzioa emana eta baina zapaldu zenuen lehenengo taula ezen legazpin eskola beteko baten edo. Bai, justo gainea, oain gabiltza egiten Urretxu Zumarragan martxoan bertsoa deitzen den txapelketa bat, eta ariketa bada txikitako argazkiari kantatzen. Eta justo jarri ziaten, nire lehengo argazkia, nire lehengo eskola artekoa. Ba, argazki horretan egiko ditut, ba, hasita 12 urte asko jota. Eta ariketa zen lau oinakin kantatzea. Egiten zen hasieran agur bat, eta gero bakoitzak taldekarakoa zen, etzan banaka. Eta bakoitzak egiten zuen ariketa bat, batek lau oinak eman da, beste batek gai bati bertso bat, eta besteak, ez akordatzen, baina garai hartan, niri ustez errexitxena zen lana, ez? Baina, batzen dut, ez dakizat kantatu, baina kriston angustia izan zen lan egiteko. Lau oinak kantatzea, eta dain jarriko bazen izkiake, 5 segundutan kantatzen dizute, baina odaitzapen hona aukat, egia da, umeak eta dauzkadanean bertso eskolan, urduri jartzen direnean, beste aldean nagoela, beste egoera hori ikusten dutera, ez? Animatu nahi dituzu, baina ulertzen dizu badeien
blokeoa, eta ikusten duzu umeak bertsoa buduz ikasten, eta, zain ez duzu buduz ikasi behar, improvisatu behar dute, baina gero niko egiten hone, bai, orduan, bai, kuriosoa da, eta, bai, eso rekordo naugat, eta gaina uste finalea pasatu ginela, gero ja finalen bai trabatu nintzela, eta finalen oso gaizki pasatu nola, baina perspektibatik eta esango nuke oso doitzapenona daukatela garai hartaz. Bertso eskolak ematerako garaian zuzeuen ikusiko zera beste ikasileen ganez, nolako ziren zure hasiera garaiak. Bai, ni batez ere ikusten dut orain hasi dira idatzitikan bapateako salto die ematen, ez? Orain ertena papelean egiten zuten, eta orain pixkanaka egiten dute hasi dira bapatean. Eta bapatean ikasteko pauso edo mekanikismo horiek ikusten ditut, direla igualak, da, pertsonak egin barrituen pauso horiek. Gu daukagun zortea da askoz material gehiago dagoela gaur egun, eta askoz bideagarriago dela klase bat ematea edo material askoz gehiago dagoela, eta garaia hartan zan gehiago beraiek sortzen zutena, papeleta arkatzean idatzitakoa, eta gaur egun internetetik anateatzen da. Baina, bai, nik uste errepikatzen diela pixkat moduak, eta badaude espazio berriak bai ikaslentzako, hain beste egitasmo baten ekin gabiltza, eskolatik plaza ditzen dena, eta lehenbiziko plaza hori umei eskaini nahi dieguna ere, ahalik eta ambiente familiarrenean edo ematen diegu, eta gude kasuan daukagu Ordiziko Bertso Eskolarekin imar dago, ze eskualdeka antolatu dugu pixka gude artean, eta hilabetean bukaeran imar dugu, datorren astean ez urrengoan, eta horretan trebatzen daude umeak, eta gogokin ikusten dituzu, eta kuston poza ematen duzu, ze jarraitu behar badute izan behar da motivazioa daukatelako. Eta irakasle bezala zer esango zenuke dela zure helburua eskoletan beraiekin. Tristea esatea, baina horretxu zumarraga batean, lehengo helburua da euskara hutsean izango dan eskaintza, aktibitate bat eskaintza ikaslei. Ze juten baldin badia eskualoi da gehiago edo gutxiago gaztelania dago, juten badia eskolak idole da, pintura da igual izerta da, dantza da edo zerta da, gehiago edo gutxiago gaztelaniaren presentzia dago, baina bertsolaritzan ezinbestean izan behar du euskaraz. Orduan, lehen bizi hori ez, hizkuntzarekin jolastu ez, lehen hitz egiten genuenaz, euskarako irakasle izatea eta nik uste horretik baian maite etela inbeste de euskara edo gude hizkuntza, ez? Jostai hori badaukagulako, ez? Eta lehen bizi hori, eta gero bertsoaren bitez, beti esaten dielak, ez? Sormena sustatzea, baina baita de hausnarketa kritikoa, beraiei ahots bat ematea edo kanal bat ematea sentitzen duten edo pentsatzen duten hori esateko. Lantzen da biltza, baina, hori litzateke helburua. Eta nik uste nio gain ikasten abilela eta gehiago fijatzen ezela ikuste hori gehiago kostatzen dela euskaraz hitz egitea. Eta leheno erreztasun gehiago zegoen edo jeneak errezago hitz egiten zuen. Orain bai jendea badakit, baina hitz egiten du. Bai, hori egin nuen eta gero, gehiago trabatzen direla eta egiteko gara gehiago saltzen dutela, ez? Nik ere irakasle bezala ikusten ez da sare sozialen eraginez den, edo zer dela eta den, baina atzera pauso bat, ez bakarrik euskararen erabileran, baizik eta komunikazio gaitasunean. Oso erreza da esatea gaur egungo ikasleak ez eta txarrago berez eta zailtasun gehiago, ikusi beharko zan nire nolakoan nintzen gara hartan, baina irutu zait, bai, konplexutasun maila oso bajua daukatela edo ez diela gai diskurso landu bat egiteko dokorean ikaslea.
eta maila bajuetan igual ulertu dezake, baina laugarren DBH-en nabila urten adidez ematen, eta pues, iritzi testuak eta idazten dituzte ikasleek, baina oso eskematikoak dira edo da eskema hori ikasi dute eta hori reproduzitzen dute, baina ez dira beraien iritzia barrutikan adierazteko kapazak. Ez dakidan, o irakurtzeak ere esaten du ez, askotan, irakurtzeak edo beste estimulu batzu jasotzea ez, hemen adiez ikusi ditut liburu eta diskopia bat, agian beraiek ez daukate aberastasun hori, edo beste konsumo ohitura batzu dauzkate, non hori garatzeko aukerarik ez daukaten. Eta nire batzukatzen, askotan baixoak kriston buruko minak hartzen dituztela, zokatuk orduta daude gaztelaniaz egiten eta zerbait egiteko garaiak pentsatzen dute gaztelaniaz eta hori automatikoki euskarara itzultzen dute. Bai, filologo bezala ikusten duzu erdeaz pentsatu dutela esaldi eta gero egin dutela itzulpen literario bat, ezta? Bai, erabat ados, baina ez dut uste hizkuntza kontua karri denik, baizik eta komunikazio edo pertsona autokritiko zentzuan, ez? Igual batzen naiz aurrekoan lenguako irakasleekin hitz egiten eta galdetzen ziela, ustez ez, aktualeako gaiak ikaslei eta esaten zien adiez, pues, ¿qué opináis del aborto? Eta oso gutxi zien iritzi medianamente decente bat emateko gai, edo uste zute gude gizartea rasista edo sexista dela, eta ikasleak ez ziren baina batetik pasatzeko kapazak. Orduan, eta hau da atzeri datorkigun gizartea, ez? Eta ez nintzala arritzen pixkat, eta zerbaitetan ez gabiltza asmatzen. Egia esan horrek eskatzen hau. Hori dagoen lana, antropologoen lana. Baina betxoga bueltatuz. Nola sentitzen da, bainaz, edo sentitzen zen taula batera igortzeko garaian eskaleran igortzen eta zer sentitzen zenuen. Horde asko ikasi etela. Eta gero ez da iguala lehenbiziko plazetan oraindik ez diozunen hartu neurria ez, testu ingudu edo egoera horri, edo gaur egun kantatu ezkero meuki tutsaio formalagoak eta importantegoak, herrian urte egiten dugun jaialdian ja kantatu izan dut, eta hor izan potenteak edo etortzen dira, gero ere lehen esan dizudan ziklo hori, martxoan bertxokoa ere eta berretan izaten da eta guztiz informala da. Orduan esperientziak ere balio izan dit ikasteko, eta mikrofonen aurrean ez dakit transformatu, baina bai zait beste beinat bat erakusteko aukera ematen dira bertsoak. Eta baita ere oso kontziente izan da nor nahi zen edo zer nahi zen, baina bai uste dut, sentitzeko askatasuna daukadala esaten dudan hori lasai esateko. Esan dugu eskalerak, baina momentu okerragoa da gaia jatzen dezultenetik bertsoga bortatzearen agertzeko zilune. Nola eramaten du hori bertsolariak zuge kasura. Kontziente naiz batzutan baldin eta ze gai jartzen diaten, hemen informazioa falta zait, edo gehiago jakin marko neke gai hontaz, ze oso motza da eman dezakedan erantzuna. Eta beste batzutan momentuan etortzen da, eta errez josten nijoa, baina beste batzutan, igual pasatzen dira 5-10 segundu, eta bain ez dakiz zer esango eten, eta ez zen, 10 segundu pasadia, benga zerbait esan barrezu, zerbaitekin hasi bartzea, eta segundo gutxitan zure buruan ematen den borroka bat, ez? Eta, ez gaizki pasa, baina tensio momentua bizitzen dituzu, ez ostra, pasadia 20 segundu, eta hendikan daukat bakarrik azkereko puntua. Eta kantatzen hasi bat naiz. Eta, baina jolaso gustatzen zaigu gehien hori nik uste, eta,
ez da ere, bueno, faiatzen baezu edo bertso baten erdian trabatzen baza, ba, bueno, ez da munduaren bukaera ere, baina, bai, nire gustatzen zait tensio momentu dizu debuduarekiko, bai. Hau ez dut begitatu, baina ez zegoenako zerbait egin duzula. Begira baina, ni urteko gustatzen zen entzutea kilometroaren abestia. Eta guanela urte batzuk urretxun izan zen. Zerbait egitea tokatu zitzaizuno edo ez. Ba, izan zidan kilometroak ja urtea zen ezakoratzen. Baina, bai, bertso eskolako kidei eskatu ziguten letra idaztea, eta justo kilometrotako eslogana edo izan zen, zubiak batuz, eta gauza da, Zumarraga urretxu erreka bat emanatzen dituela udola errekak, eta orduan zea bat, herri batetik bestera pasatzeko modu bakarra, hasi da zubiak pasatuz. Eta orduan, zubiak batuz eslogana hartzen balin badago, dauka hasieran ZU, dara Zumarraga eta urretxu, eta batuz, bukaeran UZ eta urretxu Zumarraga. Orduan, izjoko horretan, bai, gude bertso eskolak ibilizan bateke sortu zuen, eta gero bai, zubiak batuz eta elkarrekin aditze denez, indar simboliko edo metafora hori da izan, eta oso eslogan polita genitu zela zait, gero beste herritakoak esango dugu, gude polita da, izu, baina, eta gero guti pasatziguten aukera, letra hori idazteko, pixkat musika hori hitzak jartzeko, eta oso prozesu polita izan zen. Nik personalki ez nahi beste parte hartu, momentu hortan ez negolako hain beste herrian edo beste gauza batzuk neuzkalako, baina bai, aukera eta hori handia izan zen, hori idaztea. Zer musika entzuten duzu? Ez daukatola gustu espezifiko bat. Egia da, gehiago sakondu da, gehiago saiatu beharko nintzakela, esploratzen, ze agian entzuten dut talde bat lehenbizikoz, eta asko gustatzen baldin bazait, pasatzen dut denbora desente talde hori behin da berez entzuten. Eta, baina, sortea daukate inguruan musika gustatzen lagunak dauzkadala, eta orduan estimulu desberdinak eta jasotzen ditut, denetarik esango nizuke. Gehien bat euskal musika, hori argi, eta kanpotik, bai, inglesez eta erdeaz entzuten du, baina, kantautoreak eta gustatzen zaizkit bereziki, edo bakarlariak, anadien oso zalea naiz, eta gero, agian baita ere progresio bat, ez, gazte gara, nera bezadoan, gaztean nahiz oraindik, nera bezadoan, badiez, gatigu asko entzuten hon, orain ja, igual, beste fase batean dagoela iruditzen zait, edo ja, naizela beste identifikatzen, baina beti aukidut talde referente bat momentu, bizitzako momentu bakoitzean. Guzti honetatik aparte, bertsolaritza irakaskuntza zure zaletasunak edukiko dituzu. Zer egiten duzu egunak ematen duzu tarte gutxi eta txiki horretan. Gorputzak eskatzen dira nahiena, bera. Ezer zehatza ez, baina gauza asko aldi berean. Denbora daukadanean sukaldatzea gustatzen zait, musika pixe jarri eta denbora eskatzen duen zerbait prestatzen dut. Irakurtzea, kostatzen zait jartzea, baina behin jartzen izanean oso gustu irakurtzen dut. Igual daiteke hilabete zer irakurri gabe, baina gero jartzen izanean liburua segi eta segi irakurtzen dut. Azken aldean kirol gutxiago egiten da, baina nahiko nuke berartu, baina balio dit baita ere, mendia paseo bate simple bat, balio dit pixka bat budua despejatu eta nire gozotan pentsatzeko. Eta, nahiko gusto estandarrak edo normala dauzkatela iruditzen zait. Ono egiten duzu lo.
Bai, hori zorionez ondo egiten delo. Bai, entzuten diot nire edadeko jendeari joain bizkarreko mina hauka, eta gain ez dakiz, eta esaten, gure edadean ja horrela azten bali magea, berroita urte dauzkagunean nolango, ez? Eta bai, da gauza bat oso ondo egiten dutenak. Eta gustatu zailo egitea. Ez nahi, ez galdetzen ez bat zobe mundu kultu eta eder honetan Bai. zebietatik zure kezkak edukiko dituzu normala den bezala eta zer kendu diezazuke loa adibidez. Loak kendu diezake momentu honetan bizitzako ze puntutan nagonez. 30 urteta iristen nabil, eta ikusten dut gizarteak zer eskatzen didan, eta gizarteak eskatzen dit, basikamente etxe bat eta hipoteka bat sinatzea edo hartzea, eta ez dut nahi, momentu honetan edo lan fijo bat eukitzea, eta ez dut nahi. Gustoa nagoiak askuntzan, egia da bazoka dela plazadik, baina leku berriak probatzen eta momentuz gustoa nabil. Orain beste proiektu baterako de izena eman da eta berriz hartzen diaten. Eta hiltzeit, probatu behar baet, orain nagola bendikan probatzeko garaian. Zek edo ja, ez zaitu ditzen, 45 urtekin, 50 olako abentudatan sartuko nezenik. Baina, bai, loak entzen ditegia esan pixka bat ez, erabaki behar izateak edo erabaki horien kontra egiteak gehiago. Ze ikusten duen nik nahi dudala gauza bat, baina gizarteak logikotzat daukena dela beste bat. Eta momentuan hortan, zen nahiz ikusten duen. Baina, nola bat, estereotipotik horiek ere hautsi behar ditugu. Nire uste. Bai, eta gero denu dauzkagu gude kontra esanak, hau da egiten dut zutxuki zerbaiten kontra, baina gero igual nire edortzen izakatxo hortan, edo produzitzen ditut gorroto ditudan jarrea edo ekintza hori batzutan. Orduan, meitzat horrek konstante izan ez, edo ikusi ze leku daukagu munduan, ez? Eta zer sortzen dugun horrekin. Baina, mila esker etostea bat benetan. Zudi, eta oso gustu da, honez. Ikusten nuen bertsoa izango dela, eta gauzaiak gotazera hitz egin dugu, eta... Egongo gara, eta jarraitu gola. Bai, baina urren astean daukago, herriko bertxoko zikloren finala, eta jende gaztea dira etortzen, eta lortzen dugu ematea bertsoa beste espazio batzuta da, eta batzutan asmatuko dugu, beste batzutan ez. Baina, mugitu, mugitzen ez denak, ez ditu kateak sentitzen. Hola, eta mugitu gara. Bueno, agur! Bueno, aio,